Markel Arriola Bengoa, eskubitakoa, hitz batekin lotu beharko bagenu, gaur izango litzateke basoa. Leire Barretxe, beste hitz batekin lotuko bagenu, laborantza ekologikoa, eta Ane Ribas, abeltzaintza ekologikoa baita. Markel Arriola Bengoa izan ere, baso ingenieria da, eta Tantai kooperatibako bazkide langilea. Gero berak azalduko digu zer dan Tantai, baina motxean, esango genuke, bertako baso ekosistemak berreskuratu eta modu jasangarrian ustiatzen dituen kooperatiba bat dela. Kaixo, Markel? Bueno, Amazonia daukagu gaur gaia edo aitzakia, bia puntua. Amazonia gauza asko dira, baina zuk Amazoniako oiana hitza entzuten duzunean, zer da pixkat burura etortzen zaizuna edo zein da zure ustez bere balio nagusia? Bueno, batetik ez dudala asko ezagutzen, urruti dudala, segure naiz bertan egon. Eta iruditzen zait Europarrontzat eskala handiegia duela batzutan ulertzeko ere. Eskala handiegia bai biodibertsitateari dagokionez, bai soziologiari dagokionez, oroar oso dimentsio handia duen zerbait dela. Baina azken egunetan, azken asteetan, nire idea batzukin burutik kendu ezinean, eta aurreko ponentzietan, lehendabizi Eduardo Guesek aipatu zuen, nola Amazonian, eta hau ez da ezer berria, beste kontinente batzuetako indigenek ere antzera bizi dutela esan nahi da, baina ez dutela kultura eta naturaren arteko bereizketa hori egiten edo ez dutela barneratuta. Ulertuta kultura gizakiak sorturiko bizitzaren zatia bezala eta naturak gizakiaren esku hartzerik izan ez duen eremu hori bezala. Eta gero beste ponentzia baten, dut izena, Eba Saldainak eta Carmen Madorranek aipatzen zuten kontzeptu berbera eta hildo berberetik nola baduten esaldi bat esaten dutena. Guk ez dugu natura defendatzen, natura gu gara eta gure burua defendatzen dugu. Bueno, iruditzen zait, nahiko hildo interesgarria, Euskal Herria esan barrik ez da Amazonia, baina iruditzen zait, Euskal Herrian barrena bagoaz, kontzeptu hauek ere ez ditugula berdin ulertzen leku guztietan, badagoela ezberdintasun handi bat natura bizitzeko edo, bueno, ekosistema bizitzeko ulertzeko moduetan ere, eta, bueno, izan daiteke abia puntu on bat, pixka eta arriskatu ere zerberri da niretzat, baina Tantai zer den azaltzeko eta gure proiektua zer den azaltzeko. Abraixo azalduko digu sakonago. Leire Barretxe eta Ane Ribas biolur elkarteko teknikariak dira eta Amilubi proiektuko kideak. Biolur elkarteak bultzatzen duna nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa da, batez ere Gipuzkoan dago kokatua, eta elkarte honek martxan jarri du Amilubi. Gero aurkeztuko digute Amilubi proiektua, baina motzean esango dugu, Gipuzkoan, Zestoa herrian, Amilia baserria eta bere lurrak kolektiboki erosi dituztela laborantza agroekologikoa indartzeko. Piskat hori da proiektua. Eta Leire Barretxe nekazaritza ingenieria da, eta aipatu berri dugun, biolur laborantza ekologiko elkartean baratze zainen teknikaria. Kaixo, Leire? Kaixo. Bueno, Amazonian egiten den laborantzan badago talka bat, hemen ere egon daiteken bezala, batetik dago kanpoan saltzeko egiten diren plantazioak, ez? Kafea, kakaoak, palma, olioa, soja, eta bestetik etxean jateko eta herriko merkatu txikietan saltzeko egiten duten laborantza, ez? Hor lantzen dituzte arroza, yuka, artoa, frijoleak. Bueno, imaginatu biolurrek bidaltzen zaitula Amazoniara urte beterako, handik ikastera, eta zertan jarriko zenuke harreta edo zer saiatuko zenake handik hona ekartzen edo? Bueno, nik ere ideariotik egiten dut, ez? Eta, bueno, liburuetan irakurritakoaz, eta pelikuletan eta dokumentaletan ikusitakoaz, ez? Eta, kultibo bat baino, kultibotan ere oso aberastasun handia dago Amazonasen, eta ekarriko nuke beraiek Amazonasen ez ezik, Ameriketako, Mesoameriketako leku askotan erabiltzen den ekoizpenerako unitatea. Amazonasen kasuan txakarra deitzen dena, eta familia bat edo komunidade bat elikatzeko erabiltzen duten ekoizpen unitate bat da eta polikultiboan oinarritzen dena. Orduan, polikultiboa da batera, maisuki erabiltzen dituzte landari diferentiak,
eta landare horiek balio dute bai elikaduran oinarri kompleto bezala, eta bai sendatzeko beraiek daukaten gaitasuna baita ere hortan datza, landaren ezagutza, gorputzak nola sendatu ezagutza hori, hori txakarra kontzeptu hori. Bueno, kaixo. Kaixo. Biolur elkartean abeltzain nien teknikaria da, ane? Eta zuri eskatuko izut pixkat, ariketa berdina, baina animalien ikuspegitik. Amazoniak ze basatia dan animalia aukeratuko zenuken, eta baita eskatuko dizuke zebua pixkat azaltzeko zer dan. Ze izan ere, Amazonian deforestazio asko egiten da abeltzantzari begira, bai? Eta justo adibidez Brasilen moztu duten basoaren 80% larre bihurtu dute, ez? Eta Brasilek gehien esportatzen duen haragia zebu animaliarena da. Orduan, pixkat eskatuko dizuke hori azaltzeko, eta baita ere, Mercosur akordioa sinatuko balitz, ze ondorio izango lituzken, Brasilek esportatzen duen haragiak eta horrek denak Euskal Herrian. Nirituko jate galdera luzeena, ez? Bueno, lehenengo animali basati bezala aukeratu dut bufea, botoa ero bufea, segurazki sartu bazari erakusketa ikustera ikusi dozuen animali bat da, izurde arroza bezala ezagutzen dugu, eta urgezeko izurde bat da, Amazona ibaian bizi dana. Eta 2008tik geroztik, arriskoan dago galtzeko. Eta batez ere izan da, deforestazioaren ondorioz, errekak kontaminazio aldetik asko kutatu dialako. Eta gainera, larreak eta sortzeko bai, presa ezberdinak egin diaz, orduan, delfinonen komunitateak banatu egin diaz, errekan bizitzeko baliabideak murriztu egin diaz, eta arriskoan dago. Eta besteko kontrako aldean, zuk esan bezala, zebua dago. Zebua berez asiatik datorren behi espezioa da. Bere karakteristikarik handiena da kokorra daukela atzekaldea, eta da animali bat klima tropikaletara edo lehorretara oso ondo moldatzen da, horregatik ekarri izan bere garaian asiatikan. Eta, zuk esan bezala, deforestazioaren 80% abeltzantza sistemarako larreak sortzeko izan diaz, eta zuek aipatu duzun bezala, esportazio handiena ez zebuarena da, baina beste datu bat, petetajat bai interesantia komentatzeko, dala mundu mailan gehien esportatzen duen herrialdea Brasil bera dala, aurreko urtean 3,8 milioi tona okel, eta hori bai lotzen da ez, bi espezia diaz, arazo berdinaren bi, txanponberearen bi aurpegiat, ez? Bat, arriskoan dago deforestazioagatikan, eta beste aldiz, ara heldu da, eta bera bertan garatzea, da deforestazioarekin lotuta dago, ez? Eta Mercosur aipatzen danean, ez? Nik egia esan, nahiko nuke sinatzea, sinatzen bada segurazki kristoneko inpaktu eukiko bai Amazona, segurazki Brasilek badauke gaitasuna bere ekoizpena onditzeko. Eta gero, ona ekarrita, hor berriro bi ereduen talka agertzen da, eta bata da, hemen, Gipuzko, nik batez ere ez Gipuzkoatik hitz egingo, ze bertan egiten den lan, baina hemen badaz abeltzantzan bi eredu oso bereziak daude, bata da agroekologikoa edo ekologikoa, dagoela lurraldeari lotuta, ekoizpen txikia, merkaturatze laburra, horrek ez du eukiko segurazki inongo eragozpenik euren prezioa ez aldatuko Mercosur ituna sinatzen bada, baina badaz beste eredu intentsiboagoak, segurazki merkatu lehia o prezio lehian sartuko dianak eta ere kalteak eukiko dituztenak. Oso ondo. Segidan pixkat irakurreko dugu ze abia puntu jarri diguten antolatzailek, ez? Amazonia ez da ukitu gabeko ingurune birjina bat. Baizik eta herri indigenek milaka urtetan oianarekin izandako harreman orekatuaren emaitza. Harremana, oreka, herri indigenak eta oiana, ez? Hitzgakoak izan daitezkenak. Beraz, orekak eta desorekak aztertuko ditugu,
Eta ikusiko ditugu datu batzuk pixka bat lehen sektoreak naturarekin daukan harremanarena, ezta? Bueno, batetik, laborantza eta abeltzaintza industriala dira, mundu osoko negutegi efektuen 24% sortzen dutenak, ongarri eta pestizideak lurrak eta urak kutsatzen dituzte, eta laborantzarako erabiltzen da mundu osoko ur-gezaren 70%. Era berean, baso mozketen eragilea handienetako bat ere bada, ez? 40% baso soiltzen da, moztu eta erretzean oinarritzen den laborantza bategatik, 22% plantazioengatik, batez ere palma olioa, 19% gehiegi mozteagatik eta 5% abeltzantzagatik. Bueno, datu horiek denak ikusita, galdetuko nizueke, zuek lehen sektorean lan egiten duzuelako, ez? Euskal Herrian lehen sektoreak naturarekin daukan harremana orekatua da? Edo nola ikusten du Euskal Herrian nagusi den lehen sektoreak natura? Eta posible da, errespetuz eta orekan esku hartzea lehen sektoreak naturan? No, ez duen ordenean. Bueno, lehen sektorea esaten danean, pixka bada alde batetik baso arlo forestala ez, eta beste alde batetik elikagaien ekoizpena. Orduan nik dagokidana behintzat, laborantzari dagokionez, nik ikusten dute oso ez gaudela harmonia baten naturarekin inondik inora, eta aipatuko genuke mugarri bezala aurreko mendeko 60-70ko hamarkadetan eman zen deitzen dena iraultza berdea edo mundu mailan, ez? Eta hor, gerraterako erabiltzen ziren lehen gaiak eraldatu ziren eta fokalizatu zen gehiago nekazaritzarako abonoak edo pestizidak sortzera, ez? Eta horrek ekarri zuen, revoluzio bat, ez? Herbizidekin, pestizidekin eta ongarri ekstra batzuekin eta mekanizazioarekin lortzen ziren errentagarritasun ekonomiko askoz ere handiagoak, ez? Eta gure kontestuan, guk kontestu konplexua daukagu, oso herrialde txikia gara, orografikoki oso komplikatua, eta orduen, gauza batzuk hemen ezin zen implementau, ez? Mekanizazioa, ez? Joera berdin izen zen industrializaziora edo monokultibora, eta orduen bazterrean lagazen baserri diversifikatuaren jarduera, ez? Lehengo baserriak, historikoki urdietan zehar, unidade diverso bezala, pila bat ekoizpen orekan biziraupeneko ekoizpena zelako, eta zikloak itxiz, hau da, ezan insumorik apenas kanpotik ezan lehen gairik etortzen, baserri barruan egiten ziren egin beharreko rotazio, egin beharreko lan guztiak, animalien laguntzarekin ongarretzen ziren lurrak, ez? Baina, momentu honetan ere bai, ona heldu zen revoluzio hori, eta jo genuen industrializaziora eta espezializaziora. Orduan Gipuzkoan, bokazioa, sistemaren gaitik, klimaren gaitik eta baldintzen gaitik, bokazioa zelai belarra sortzea zen. Eta orduan batez ere industrializatu zena zen, abeltzaintza. Eta heltzen gara gaur egunera, nun abeltzaintzak apenas eredu nagusian, apenas daukan relaziorik lurrarekin, ez? Ez da, behiek ez dabe baskatzen lurrean, igual da muturrera jotzea, denetik dago. Baina eredu nagusian horrela da, ez? Orduan, pixka bat deskonexio hori sortu da. Eta laborantzan berdina, gauza bera, lehen orekatzen zen laborantza abeltzaintzarekin, guztiz beharrezkoa zalako abeltzaintzaren aportazio material organikoan eta lanean, hainbeste gauzetan laborantza lurretan, eta momentu honetan errentagarritasuna ere erreparatzen zaio, orduan sistema gero eta estutu egiten dugu gehiago produzitzeko. Eta naturarekin deskonexio handiagoa sortzen. Zaitu nahi duzu? Bueno, ez, nik igual holan gehitzeko, ez da berrezkoa jartzea. Apuntetxo bat gehitzeko ez, zuk esan bezala ez, industrializazioa hemen batez ere abeltzantzan eman da, eta horrek bebai ekarri du, aipatu duzun bezala bebai, negutegi efektuko gazak, batez ere abeltzantzak, nekazaritza industriak eta abeltzantzak
sortzen ditu, baina ez da beran, askotan deabrutu egin da behia bera, eta egia da datu hori ematen dela batez ere beltzantza industrialean, ekartzen diazen insumo horrek normalan oso kanpotik ekartzen diazelako, eta hor erregai fosilaren kontsumo oso handi badago, gero bebai ekartzen dan baska edo zereal hori bebai agrokimikoa asko dituelako, baina gero berez animalia bera sortzen duen, bere bizitzeagatik, bere puskerrek botatzerakoan sortzen duen metan hori, landaretik bertatik hartutako karbonoa da, berak transformatzen du, atmosferara doa eta oso azkar bueltatzen da lurrera. Orduan, hor, bai, abeltzantzaren defentzan, eredua ekologikoa, agroekologikoa izan da, ez dela hainbesteko eragina, ez du hainbesteko eragina, eta de hecho mesedegarria da, karbona fijatzeko bai, larreak eta itsasoa bera, oso garrantzitsuak dialako mundu mailan. Ez dakit, igual testuinguru bat aproba jartzearen, da lehenko idearekin joatzearen, igual pare badatu. Justo orain irakurtzen ari nazin liburu baten jartzen du Luis Gilek eta Mario Michelek idatzitako liburuan jartzen du Euskaldunak 13. mendean ohartu ginela basoaren finitutasunaz. Orduan jakin genuela basoak basuela amaiera bat, edo eramankortasunak basuela amaiera bat. Horrek bat egiten du burdinolen sorrerarekin eta apur bat Euskal Herriko jendartearen kontsumoaren hazkuntza esponentzial horrekin. 6 mende beranduago, 19. mendean, suposatzen da Euskal Herriak ezagutu dela historiako zuhaitzazalea txikiena, hor frogan jarri zen aurreko hipotesi hori, edo frogatu zen, eta orain bizi dugu egoera bat, oso bestelakoa, azalera zuhaiztuaren batzuetan oso handia da, eta beste errekor bat daukaguna segurazki Euskal Herriko eremu batzuetan bintzat, eremu hauetan esango nuke Euskal Herriak sekula ezagutu duen sasia-salerarik handiena. Paisaia kulturala da erabat, eta paisaiak islatzen du jendartearen bilakaera. Lehenengo sektorea da basogintza, baina egia da sektore oso berezi badela. Basojabea normalean, basojabeak ez du ofizio bere basoa, edo ez da hortik bizi normalean, baizik eta gaurkoz leku askotan inbertsioa da. Euskal Herrian badauzkagu bi eremu, esango nuke, igual atrebentzia handia da bi eremutan banatzea Euskal Herria, baina Gipuzkoa eta batez ere Bizkaia, non basogintza eredua oso intentsiboa den. Basogintza eredu intentsiboa, etorri da batez ere, intxinizpinuaren sarrerarekin, azkenengo mendean, ustiatu dira ekosistemak momentuko irabaziak maksimizatzeko helburuz, eredu oso garatuekin, eta biharrari igual asko begiratu gabe, eta orain bihar hori iritsi da, eta baditugu lur oso pobretuak, lur agortuak, eta ekosistema eta ekoizpen krisia handi bat. Gaixotasun eta izurrute askorekin, eta abar luze bat. Gainontzeko Euskal Herrian egoera oso desberdina da, baina jabetza ere desberdina da, kulturalki ere gauza asko aldatzen dira. Ez dut uste dela bateko pertsonen kontua, besteko pertsonen kontua, ez dut gizakiak historian zehar konstante bat izan duela, egin du ahal izan duena izan dituen baliabideekin, eta hortik goaz pixka banaka ikasten. Eta gainontzeko Euskal Herri horretan ikusten dut, lehengoari helduz, natura eta kulturaren arteko bereizketa gutxiago, nola esateko. Integratuago dagoela oroar, eta hau orokortze oso ondioa da, eta ausartegi agian, baina orokortuago dagoela jendartea ero gizakia nolabait ekosistema horretan, ekosistemaren parte izateko horretan. Eta eremu honetan Gipuzkoan eta batez ere Bizkaian polarizazio hori asko handiagoa da, eremu itita hartuagoa dira, industrializatuagoa dira, eta asko nabaritzen da eztabaiden polarizazioan ere, edo nondik hartzen diren erabakiak, asko luzatu halko nintzateke honetan hau delako apurtxo bat, gure, ez dakit, tantairen sorreraren erroa, baina gerorako utziko dut. Bueno, pixkat ari hortatik tira ingo dut, jake hortxe zaudeten sartuta buru belarri, pixkat aipatu dezu, ez? Hasiera-hasieratik gustatzen zaizula Amazoniatik, nola kultura eta natura dena lotuta ikusten duten, eta egia da igual gure gizartearen
ez dakit, dena aztertu eta dena ikasi behar hortan, badukagula ohitura konpartimentatzeko, ez? Eta neronek ere aurkeztu zaituzten bakoitza hitz batekin, ez? Barkatu, ez? Abeltzaintza, laborantza eta basogintza. Eta egia da, dena dagola lotuta, ez? Lotuta daudela landareak, animaliak, zuhaitzak eta lantzen duguna eta basatia dana eta dena dagoela lotuta, ez? Orduan pixkat integrazio hortan, Mark galdetu nahi nizun, pixkat azaltzeko zer dan konplexutasunaren ideia, ez? Zuek badukazue basogintzan alako ideia bat hori esplikatzen duna eta hori azaltzea eskatuko dizut. Bale. Argi utzi nahi dut esateko, hasteko ideia hori ekarri nahi dugula, ez da inola ere gure idea bat, ere gure teoria bat, edo gu sortu dugun zerbait, baizik eta olatu hori bultzatu nahi dugu Euskal Herrirantz. Eta 18. mendean sortu zen basogintza zientzia bezala, Euskal Herrira 19. mende inguruan etorri zen, berriz ere behar batetik, bazegoen urritasun bat, edo bazegoen ardura bat, ea gai izango ginaken basoleen gaiak luzaroan modu egonkor batean emateko. Hortik sortzen dira askotan arauak, lehen aipatu 13. mendeko krisialdi hori, orduan hasten dira arauak sortzen, orduan hasten dira mugak sortzen, zientzia ere hortik sortzen da, eta lantzen dira basogintza eredu intentsiboak, bat nekazaritzako ereduak basora eraman da. Aldi berean, zeuden ahots kritiko batzuk, beste bide bat aipatzen eta lantzen joan direnak, konplexutasunaren bidea. Bi hitzetan jarriko du simplifikatzearren, gero hori baino konplexuagoa da, baina litzateke basogintza eredu intentsiboa edo agronomikoa eta konplexutasunari referentzia edo konplexutasunean oinarritzen dena. Azkenengo 3 hamarkadatan batez ere asko garatu da gure inguruko herrialdeetan, batez ere Frantzian, Alemanian ere, Espainian zerbait, Erresuma Batuan, eta zer ez da konplexutasunaz? Basogintza eredu intentsiboak modelo lineal bat jarraitzen du, hau da, aurre ikusten du ekosistema horretan eman aldiren gertakariak aurre ikusi daitezkela, kontrolatu daitezkela, eta horren arabera diseinatzen du bere zikloa edo bere kultiboa. Letxuga bat hortuan jartzen baldin badugu, 3 hilabeteko ziklo badu, badakigu zer gertatu daiteken, bataz beste 7 bare etorriko zaizkio, bareak badakigu nola kontrolatu behar diren, ura emango diegu, zaurgarritasuna edo ziurgabetasuna hobeto esan da txikia da, ziurgabetasuna txikia denean, kultibo hori nahiko segurua da eta emankorra izan daiteke. Ziurgabetasun hori handitzen denean, kultibo horren bideragarritasuna okerragoa da. Hori batetik. Konplexutasuna hori baino haratago doa eta esaten du ekosistema bat osatzen duten elementuen arteko harreman sarea aurre ikusi dezakeguna baino korapilatsuagoa izan nahi dela. Honek zer esan adibide oso simple bat jartzearren. Ikusi da eremu mediterraneoan nola prozesionariak edo pinu beldarrak kopuru handian baldin badago pinu hosto asko jaten du eta pinuak kaltetu eta hile egiten dira. Aldiz espaldin badago pinua gutxiago hasten dira. Kopuru konkretu baten baldin badago bertan deskonposaketa oso txikia denez, deskonposaketan laguntzen du eta kopuru jakin batean baldin badago nutriente gehiago, elikagai gehiago sortzen du lurrean, eta sortzen du egonkortasun horrek, sortzen du ekosistemaren funtzionamentu hobe bat. Ez bakarrik zuhaitza gehiago astea, osasuntxoago astea, eta abar. Gauza guzti hauek ezin dugu aurre ikusi, eta ezin ditugu guztiak ulertu, baina badakigu ekosistema baten egonkortasunak bermatzen duela ekosistemaren iraunkortasuna. Orduan, da kontrolaren ideiatik, nolabait esateko orekaren ideiara pasatzea. Oso askar eta simpleki izan da, gero zaila da hain oinarri teorikoan azaltzea. Bueno, hola, esplikatuta dena oso ondo di Joan, baina noski, gero gertatzen da batzutan, jarduerek egiten dutela topo lurralde batean, eta lurra zalera bat neurtu izaten da, dagona dago, eta gauza bat egiten balin bada, behar bada beste egiteko ez da inerreixa, edo beti ez dira gauzak hain osagarriak, ez? Orduan, datu horiei begiratuko diogu pixkat, ekarri ditugu hemen azkenean, galdera izango ditzateke Euskal Herrian azalera zertan erabiltzen dugun, bai? Zenbat da basoa, zenbat dian nekazzaritza lurrak, eta zenbat dagon artifizializatuta, ez? Hiriak edo industria edo daukagulako, ezta? Beraz, gaindegiako datuak dira hor gazta berde goiko hortan jartzen duna, eta 2019ko datuen arabera, Euskal Herriak baditu 20.900 kilometro karratu, eta azalera hortan
%48 da basoa eta eremu naturala. Basoak eta eremu naturala ez du esan nahi dena zuhaitzez beteta dagola, baina izan daitezke arkaitzak, sastrakak, bai. %48. %28 dira nekazaritza lurrak eta %4 eremu artifizializatua, bai? EAeko datuak ere ekarri ditugu Eusko Jaurlaritzakoak, pixka bat desberdinak direlako. Hor igual, Nafarroa oso eremu zabala da, eta Nafarroak egiten digu gauza batzutan orekatu, ez? Orduan, EAeko argazkira etortzen bagara, 2020ko datuen arabera, nekazaritza eta abeltzantzako lurrak dira %25, baso azalerak hartzen du %68, eta artifizializatuko lurra %6,78. Eta eskuineko goiko zutabe hortan ikusten da, azken hamarkadetan gorriz dago eremu bakoitzean artifizializatu den lurra, beraz zenbat artifizializatu den, eta berdez dago zenbat nekazaritza lur galdu diran. Eta, bueno, datua da, 1980 geroztik, Euskal Herrian, nekazaritza lurretan 80.000 hektareak galdu dirala. Nekazaritza lur asko galdu ditugula. Eta lur horiek jundira erdia baso bihurtu dira, eta beste erdia edo artifizializatu inda. Batez ere, hirigintza bumarekin egiten du bat. 2000 eta 2006 urten artean da, nekazaritza lur gehiena galdu dianak, asko hirigintzara joateko, ez da? Eta, bueno, datu horiek ikusita, pixka bat galdetu nahi nizuen nola ikusten duzuen Euskal Herriko paisaia. Nola ikusten duzuen dagoen tensioa sektoren artean, nola ikusten duzuen naturaren osasuna nola dagoen, artifizializatutako lurra eta laborantza lurrak, oreka horiek nola ikusten dituzuen. Ni hasiko naz. Ni Arrasatekoa naz, eta, bueno, hortik beba hitz egingo ez, zenietako, garai hortan jaio barik ninguen, baina, bueno, ikusitut argazkiak eta Arrasate ibai, Deba ibaiaren inguruko herribera gehienak gaur egun fabrikak diaz, eta, bueno, niri horrek enboto, kristoneko, ez dakit, ez? Gainera, oindala gutxi bat bota dute, eta beste haundiago bat eraikitzen dabitz, eta, bueno, horrek egia esan, beti impactau izan nau, eta, zimaz. Eta gero, lurren erabilpenean, gero basoa Markelek hitz egin dezala basoen inguruan eta ez, baina nekazal lurretan ez, batez ere abeltzantzarako bideratute daz nekazal lur horiek, eta askotan ez dia behiak ikusten larretzen bertan, ez? Nekazal lur horiek erabiltzen diaz batez ere baskateatzeko, ero animaliak eredu intentsiboetan sortzen dituen ondakinak bertara bideratzeko, eta bueno, gero igual azalduko dugun Amilubi proiektua bai da, utopia bat, ez olako lur, geratzen diazen lur gutxi horreik, besteko modu bat. Bai, bueno, pixkati hortetik ez, Markel? Bueno, aipatu duzuna, Euskal Herria oso zabala da, ingurun honetara bagoaz, ematen ari da beste aldaketa historiko oso handi bat, paisaian, eta Gipuzkoara etortzearen adibidez, aurreko baten basozein batek aipatu ziren, botatzen ari diren, mosten ari diren pinudien erdiak, bere horretan uzten ari direla, hau da, bertako basoa sortzen ari dela baso horretan, eremu horretan. Bueno, bada momentu historiko bat, momentu historiko bizi dugunontzat, ez da oso momentu polita estetikoki, ez dugulako baso oso ganon askorik ikusiko, baina egia da, iruditzen zait badela historia liburutan agertuko den garai bat, basoak asko aldatzen ari direlako. Alde horretatik sortzen da gure ardura ere, tantairen ardura era bat da ekoizpena bermatzea, eta Amazoniaz hitz egiten dugunean uste dut iparralde globaleko herrialdeak orokorrean badugula ardura guk kontsumitzen dugun hori guk ekoizteko, gutxieneko eskakizun bada, iruditzen zait gurekiko, eta bertako basoen sorreraren alde egiten dugu ere, baina hori bermatuta dago, nola baita esateko, behar ditugu ekoizteko eredu berriak, eta ekoizteko eredu berri horiek garatu dira adibidez nekazaritzan, abeltzantzan, gutxien historizatzen da horren inguruan,
eta iruditzen zait basogintzan Euskal Herrian oraindik ez dela horren beste teorizatu. Horrek ez du esan nahi egiten eztenik. Askotan Arabaragoaz, Nafarroaragoaz gure historia kontatzea eta esan digute, berri beti egin dugu horrela. Bai, egia baditugu ereduak ere. Baina, eta gainontzeko Euskal Herrian, paisaia igual ez da horren beste aldatzen ari momentu honetan. Litekena da, iparraldean aldaketa handiak egotea etorkizunean, badelako abeltzantzari oso loturiko eremu bat. Eta abeltzantzaren galerak horreragen dezakelako paisaia aldaketa oso handi bat. Leire, zuri galdetu nahiko nizuke, gauza bada, laborantza lurrak 25% diala, beste gauza bada dolako laborantza egiten dan, ez? Hor badago beste datu bat, EAN egiten dan laborantzaren 9% da ekologikoan egiten dena, eta Europatik datorren itun berdea edo politikak eskatzen du 2030ako 25% izatea. 25 bai. Hori da, beraz, bastante urruti gaude 6 urtetan lortu beharko kopuru horrekin, ez? Edo labalatzen dezun pixka. Bai, Europak markatzen duen hito bada, eta ez dakit helduko garen edo ez, nik uste dut baiet, azkenean gure agintariak bideratzen ari direlako ekoizpena, nola azaleratan dan, 100%aren azalera bat dan, ez, heldu beharrekoa, ezartzen ari dira, larre guztiak eta abeltzaintzai lotutako jarduera hori, eta apustu garbia da, gero eta gehiago, abeltzaintza haragitako behietarako, mesedetzeko politikak zuzentzen, ez? Baina hor badago, apunte txiki bat, hor badago trampa bat, ze gero azkenean haragi hori ez da merkaturatzen ekologiko bezala, eta hor badago begai besta izta bai. Bai, azkenean, heldu behar dira numero batzuetara, eta helduko dira, ez da? Baina horrek benetan ez du esatean nahi, guk pixka bat aldarrikatzen dugun eredu agroekologikoa bultzadate baten saionik diru laguntza publikoarekin, ez? Funtzio publikoarekin. Eta gero, laborantzari dagokionez, ekoizpen vegetali dagokionez, ez dago eremu, oso eremu garbi, gutxi garbi esan nahi dut, nekazaritzarako erabil daitekeen eremu oso txikiak daude. Eta artifizializatutako lurretan, justuki nekazaritzarako lur honena daude artifizializatuta. Dira baiarak, erreka bastarrak, eta oso leku gutxi gelditzen da Gipuzkoan, herriberetan artifizializatu gabekoak, ez? Eskuarekin kontatu daitezkenak eta azalera txikitan, ez? Orduan, horiek babestu behar dira, bai ala bai. Eta hortik ere bai, izan zan gure apostua Amillubi proiektuaren alde, ez? Orain bai sartuko gara buru-belarri bi proiektu hauetan, ze azkeran horregatik ere izan zarete deituak, ez? Ulertzen dalako zuen proiektuak bai diala justo naturarekin orekan lan egitea bilatzen dutenak, ez? Beraz, ez dakite nondik hasiko gehan, Amillubitik edo Tantaitik, zuek askotate, bai? Bai. Guk esan dizudan bezala, Gero amaitzen dagoen. Zer? Bideo bat daukagula. Aukera irten zitzaigun artifizializatu gabeko herribera bat heldu zitzaigulako. Gure bazkide batzuek bizi ziren, Iraetako Urola ibaiko meandorroan kokatzen den baserri bat da, eta paradisu bat da. Gipuzkoa dauden paradisu bakanetakoa. Esan nahi dut, nekazal lur idiliko bat buruan badaukazu, ez? Eta orduan, heldu zitzaigun aukera lur hori eskuratzeko, eta gainera baserriaz gain, 4 hektarea dauzkan, nekazalera bilerarako 4 hektarea dauzkan baserri bada, baina gero meandro guzti hori baita ere dago babestua nekazaritzarako. Eta orduan ikusi genuen aukera oso on bat agroekologia lantzeko, lurra babesteko, artifizializaziotik, eta bestalde batetik nekazal erreleboa lantzeko, gai hori lantzeko aukera bezala. Jakingo duzuen bezala nekazal erreleboa krisi oso larrian dago, eta hori da elkartetik daukagun, sektoreak oro har daukan erronka bat, ez? Eta ikusten genuen, gure eredu agroekologikoa, eredu agroekologikoak ez dio erantzuten logika ekonomiko bati, ez? Lurra da baliabidea, lurra da ekoizpenaren oinarria, eta lurraren emankortasun hori epe labur eta luze batean mantentzea edo betzea da, ez? Orduan teknikaderak bideratuta daude hortara,
eta horrek ez dizu baimentzen etekin ekonomiko handiagoa lortzea kasu askotan, ez? Beste ekoizpen sistema batekiko. Orduan, laguntza publikoek gehien bat laguntzen dituzte bestelako ekoizpen sistemak, bideragarriak direnak ekonomikoki, eta guren errentagarritasuna, bizigarritasuna, ereitzen behar da bizigarritasunaz lankarga handia daukan eredua delako ez, gelditzen da pixka bat hor pobre orduan. Norbait nahi badugu animatu, agroekologian lan egitera, ulertzen dugu proiektu berriak eraiki behar direla ez, eta kolektibotik eraiki behar dela. Orduan, Amillubi proiektuaren bitartez, eraiki nahian gabiltza alternatiba bat, gazteentzako motibagarria izango dena, kolektiboan eta babes batekin gizartearen eta kolektiboaren babesarekin bizigarriak diren proiektuak, ez? Eta, hortxe gaude sartuta, saltza hortan. Bideoa ekarri dezu ez, berda ikusiko dugu, aipatu dezun paradisoi pixkar ikusi nahi dugu nolakoa da. Nolakoa da. Zan doite ganek? Zarik ez doite? Zer eman diot? Lehenengo ez oso inen igualez. Igual bai. Hau da paradisoa. Bai. Eusten gaituen lurra, ondasun kolektibo bilakatzeko helburuarekin abiatu dugu Amillubi proiektua. Herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten, elkarrengana batu garen mugimendu agroekologikoa gara, eta lurra babestea dugu helburu. Nekazaritza ekologikoaren aldeko biolur elkartearen sareak batzen gaitu, eta proiektu kolektibo berri honetan zure laguntza behar dugu. Urtez urte, nekazal lurrak eta baserritarrak abiadura larrian galtzen ari garela ikusteak kezkatu egiten gaitu. Azken 3 hamarkadetan, 5.500 hektarea nekazal lur galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelairen adina. Euskal Herriari dagokionean ere, azken 3 hamarkadetan, etxe bizitzetara, azpiegituretara edota bestelako jarduera ekonomikoetara bideratutako lurraren azalera bikoiztu eginda, eta nekazaritza lurrasko galdu dira horren eraginez. Euskadin populazioaren 1%ak jarduten du nekazaritzan, eta 10 urtetan erdia baino gehiago jubilatuko da. Era berean, gaur egun konsumitzen dugun elikagaien 80% baino gehiago, kanpotik ekartzen dugu, eta horrek menpeko egiten gaitu. Ekiteko garaia. Zer egingo dugu? Amillubi baserria eta bere lurrak erosteragoaz. Zure, nire eta gure ondorengoen elikagaiak bermatu nahi ditugu. Gelditzen diren lur emankorrak babestu behar ditugu. Lurrarekin errespetuzkoak diren laborantza proiektuak jarriko dira bertan martxan. Formazioa eta nekazarien arteko saretzea sustatuko ditugu. Eta nekazari berri gehiagoren bidelagunak izango gara. Zergatik Amillubi? Leku estrategiko batean kokatuta dagoelako. Urola ibaiaren meandro naturalean dago Amillubi baserria, Zestoa herriko ira eta auzoan. Meandroan egoteak krisi klimatikoaren garaiotan ura eskura izatea bermatzen digu eta lurraren emankortasuna indartzen du. Horrez gain, Amillubiko lurrak 26 hektareako nekazaritza lur eremu zabal baten alboan daude. Etorkizunera begira, proiektua edatzeko aukera eskainiz. Eta mugikortasunaren ikuspegitik ere, estrategikoa da Amillubiren kokapena, lurraldearen geografian, gertuko elikagaiak garraiatu eta kontsumitzeko aukera errezagoak eskaintzen dizkigulako. Baserriko lur sailak 25.000 metrokarratuko nekazal eremua dauka, 15.000 metrokarratuko belardi naturala, eta 50.000 metrokarratuko basua, denak balio agroekologiko handikoak. Herritarrontzat elikagaiak sortzeko ondare natural hau babesteko aukera dugu eskuartean. Zer eskatzen dugu? Amillubiko lurrak eta baserria eskuratzeko guztion ekarpena beharrezkoa da. 380.000 euro behar ditugu erosketarako eta baserria konpontzeko. Egin zaitez Amillubitar ekarpen ekonomikoa eginez edo ekimenetan parte hartuz.
Informazio gehiago eta diru ekarpena egiteko aukera irubebikoitz.amilubi.eus. Bueno, bideo egin zanetik, nola Pasauti gorosita asko. dago, ez da gorosita, ekarpenak hartzen zuze oraindik. Justo, gero pentsa berdina. Bueno, ekimena abiatu zen ondala 2 urteia. Ia, bueno, ez dugu ondio, bueno, erosketa bere garaian bertan bizi izan familiarekin adostu zen epeka egitea. Egin ditugu lehenengo ordainketak eta, bueno, ja jabegotza gurea da. Falta zaizkigu gutxi gora bera 50.000 euro ja behar digun diru guztia ordaintzeko. Eta hasiera baten, Leirek, bueno, hasieratik gure gauen lurrak martxan jartzea, eta orduen erabaki izan, ez genekien zeinei utzi lurro horrek, ero, zelan egin, orduen hasieratik martxan jarri izan, baina martxan jarri zian ekoizpen horiek izan zian, batez ere, biolur elkarteko bazkide dira zen horrei laguntzeko, adibidez, Asia, landare ezberdinen Asia ere indegu, Asia berreskuratzeko, eta, olako gauzak. Eta aurten, prozesu kolektibo baten gabiltza murgilduta, erabakitzeko benetan, zin izango da Amilubiren estrategia, hemendik eta 5, 10 eta 15 urtetara, eta hori hortan gabiltze aurten, buru belarri, bai sektoreko eragileekin, baita sektoretik, kanpoko beste eragile batzukin, asko amesten dugu, igual, Amilubi bai izan lekela eskola bat, edo leku bat erreferentea, umetxoak ero gaztea juteko, eta bebai, hori nire ikuspuntua da ez, hasieratik ez, errelebo hori landu alizeteko ez, hasieratik umei bebai aukera bezala eskaini behar zaie, nekazaritza ero abetzentzara dedikatzea ez, duina dala, eta beste ofizio bat bezala, oso politxe dala, eta horrekin gabitz, eta aurten ere eskola hasiak ekimenak abiatuko ditugu, eta horretiaz, auzolan txikitxo bat egingo dugu domeketan, lehengoa primizia da, baina lehengoa martxoak 15 izango da, eta gero horren ostean egingo dugu plan moduko bat, edo hitzaldi diren bat, gai ezberdinekin lotuta. Así que, gonbidatut ezase etortzera. Amilubi ezautu dugu, orain pixka tantai ezautuko dugu, zer edo zurengo bideotik hasi edo azalpen? Igual bai. Beste bideo bat. Ezagutzen alduzu Tantai baso jabe kooperatiba. Irabazi asmorik gabeko kooperatiba da Tantai, tokiko ekosistemak berreskuratzeko eta basoen ekoizpen eredua eraldatzeko anbizioa duena. Tantaiko langileok, baso jabe pribatuei zein publikoi laguntzen diegu beren basoa kudeatzen. Plangintza diseinatuz, aholkuak emanez, basoko lanak eginez, diru laguntzak tramitatuz eta beste hainbat lan burutuz. Klima larrialdiak, biodibertsitate galerak, gaixotasun eta izurriten gorakadak, globalizazioak eta kontsumo mugagabeak ataka larrian jarri dute natura. Urgentziazko eginkizuna da, kontsumo eta ekoizpen eredua berrantolatzea. Laborantza intentsiboa alboratu eta ekoizpen eredu jasangarriak sustatzeko garaia da. Oreka berreskuratzeko garaia da. Nekazaritzan eta abeltzantzan, urrats irmoak eman dira azken urteotan, eredu ekologikoak indarra hartu duen heinean. Olatu horrien heldu nahi diogu guk ere basogintzaren aldorretik, eta buru belarri dihardugu besteak beste Erresuma Batuan, Frantzian, Belgikan, Alemanian eta Suitzan hain ezaguna egin den estaldura jarraituko basogintza eredua lantzen. Bertako espezieen alde egiten dugu, egokitzapen ahalmen handiagoa dutelako eta aniztasun genetikoa indartzen saiatzen gara aberastasuna bermatzeko. Intentsitate baxuko mozketak egiten ditugu, zura eta egurra eskuratzean basoaren egitura ahuldu ez dadin. Basoak ez du inoiz estaldura galtzen. Hau da, ez da guztiz sointzen. Izan ere, ekintza bakoitzean ekoizpenak adineko garrantzia hartzen du ekosistemen babesak, uraren kalitatearen hobekuntzak, CO2aren finkapenak, aisialdirako balioa indartzeak eta beste ekosistema zerbitzu batzu ez hornitzeak. Horrez gain, sektoreak bizi dituen lan baldintza eskasak iraultzeko anbizioa ere badugu. Izan ere, lan ordu luzeegiek, praktika arriskutsuek, lanerako arropa eta lanabes desegokiek eta bestelako axolagabetasunek muturrera eraman dute baso sektoreko lanen arrisku maila. Tantai baso jabe kooperatiban lantalde integrala dugu. Teknikariak, baso langileak, ingeniariak, administrariak, baldintza berdinetan dihardugu guztio. Eraldaketa abian da.
Dagoeneko 100 baso jaberi ematen diogu zerbitzua. 250.000 zuhaitzetik gora landatu ditugu eta 2000 hektarea baino gehiago kudeatzen ditugu. Hala ere, bide luzea dugu oraindik. Txikitik eta era kolektiboan dihardugu, eguneroko lanean arreta jarriz, geroz eta zabalagoak diren sareak irmoki ehunduz. Bide honetan, dozenaka norbanakok eta elkartek eskaini digute laguntza, bazkide laguntzaile gisa. Horien laguntzari gabe, ez ginateke hau esaten ariko. Ez ginateke ariko, bestelako basogintza baten loraldiaren hastapenetan, bideo hau ekoizten. Bide luzea dugu aurretik. Euskal Herriko basoen egoera hobetzeko eginkizuna, ez baita berehalako kontua. Beraz, inoiz baino gehiago, proiektua indarrez errotzeko garaia da. Datorren bidearen parte izan nahi baduzu, bertako ekosistemen eta ekoizpen eredu jasangarriagoen aldeko olatua auspotu nahi baduzu, egin zaitez tantaikide, batu eraldaketara. ¿Buscas algo más que una breve prueba? Bai, bueno, bideoa jartzara bakit, zaila egiten zaidalako hain denpora laburrean azaltzea proiektua zer dan. Garrantzitsua ulertzea da, igual tantai edo gure proiektuan noiz sortu zen, 2018an sortu genuen proiektua beste izen batekin, errez kooperatibarekin, baina errez kooperatibak tantai kooperatiba ekarri du. Eta krisialdi betean sortu genuen proiektua. Pinuaren gaixotasun, erobanden gaixotasunak oso gogor jo zuen Bizkaia eta Gipuzkoa batez ere, eta sortu zen, ez dakit egoera oso tentsionatu bat, eta polarizazio oso handi bat. Eta agian orain handiegetan sartuko naiz, baina iruditzen zait garrantzitsua dela hau proiektua saltzeko. Landagunetik sortu dugun proiektu bat gara, saiatzen gara naturaren eta kulturaren arteko bereizketa hori ahalik eta lausoen egiten. Hau da, onartzen ekosistemaren parte garela eta ekosistema horretan eragin badaukagula eta eragin hori ukatzea ez dela bidezkoa eta eragin hori kudeatu egin behar dugula, nola baita esateko. Sortu den polarizazio horretan eta Bizkaian bereziki gainontzeko probintzietan hitzaldiak ematen ditugunean oso urrutitik bizi dute hau, baina, eta barkatu igual generalizazio honengatik, baina iruditzen zaite badela baliogarria sortu ziren taldeak, zeinak eredu intentsibo bat nahi zuten, eta ordezko espezie baten bila hasi ziren, izan eukaliptuak edo beste espezie batzuk bapurat errentagarritasun berbera bilatzeko, eredu berdina jarraitzeko, eta ez naiz asmo txarretaz ari, baizik eta ze bide aurkitzen ditugun. Eta beste alde bat, askotan, ez dakit, asko zigortu duena, lehenengo sektoreko pertsona hori, asko zigortu duena baserritarra eta bar, eta ez dakit, mitifikatu dituela naturako zenbait kontzeptu, eta egin dutenak basoa ez ukitzearen alde, prozesu naturalak aipatzen dituzte, gizakiaren esku hartzeri gabeko prozesuak, eta iruditzen zaite datorrela guztiz kontra Amazoniako filosofia horrekin. Aipatzen dugu ez gara Amazonia, baina ez dugu hitz egiten prozesu naturalez, hitz egiten dugu prozesu espontaneo ez, desberdintasuna garrantzitsua da. Baso bat botatzen denean, basoa hasten da bere kabuz, prozesu espontaneoa da, eta prozesu erabat artifiziala da. Aldatu dugu fauna, aldatu dugu lurra, aldatu dugu klima, bertan sortzen dena, erabat gizakiak sortutakoa da. Eta ez gizakiak bakarrik, erabat gainontzeko elementu guztiek sortutakoa. Eta sortzen da filosofia bat, moral bat, ez dakit batean zigortzen duena asko basoan ekintzak egitea. Eta gu mozten ditugu aritza handiak eta pozik. Uste dugulako gure eginkizuna hori dela. Eta saiatzen dira kokatzen erdiko puntuan, eta argi eta garbi izaten dugu ez. Iruditzen zaigulako bi posizio horrek badirela mutur bereko ari muturbi eta kokatzen garela beste leku bat. Kokatzen garela ardurak hartzeko posizio horretan. Iruditzen zait nekazaritzan plantea ezina dela, basogintzan ematen den eztabaida hori, baina Euskal Herrian ematen da eta eremu oso jakin batzuetan, ematen da Gipuzkoan eta ematen da batez ere Bizkaian. Natura eta kulturaren arteko bereizketa hori hain gogorra den puntuetan eta bereizketa horretatik planteatzen dira erasoak eta resistentziak. Eta gainontzeko eremuetan pentsa ezina da. Arabara basoaz, haien ardura da, administrazioak ez diela usten
haien basoak kudeatzen, edo behar dituztela solidatzen moztu, edo behar dituztela jabetzak ere askotan komunala dira. Badago hor, konplexutasun oso handi bat, eta iruditzen zaigu basogintzaren, basogintzak duen mami guzti hori galtzen ari garela eztabaidaren simplifikazioan. Eta hortik sortzen dira basoa eta landaketa eta dikotomia batzuk gure iritziz nahiko antzuak direnak. Orduan zer egiten dugu, prozesu naturalak baliatzen ditugu, basoak kudeatzeko, eta zientzia erabiltzen dugu epaiketak egiteko, eta ez apur bat, nola esan, irudipenak, ero sentsazioak. Esateko zerbaitek balio ekologiko handiagoa duela, edo txikioagoa duela, datuak behar ditugu, eta horretan babestu nahi dugu. Orduan, hau pixkat esan da, horrela esan da zorrotza da, baina egia da garrantzitsua iruditzen zait esatea, nolabait kritikoa garen pertsonok egin behar dugulako iruditzen zait indar bat bestelako ereduak sortzeko, alor guztietan. Eta hemen azalduko dugu gutxi gora bera, nola funtzionatuko lukeen edo zein izango litzateken prozesua, askotan teorizatzen dugunean ez dugu oso argi ikusten. Eta Gipuzkoako kasuan adibidez, hurrengo diapositibara pasatzen baldin bagara, abiatzen gara kasu gehienetan landaketa batetik, landaketak egiten ditugu basoak zueltzen direnean, landaketa horretan hartzen ditugu normalean bertara ondoen egokituko diren espeziak, bertako espeziekin egiten dugu soilik lan egokitzapen gaitasun handiagoa dutelako, asko sakondu halko genuke honetan. Ilarak egiten ditugu landaketa guztiak, eta ilarak egiten dugunean landaketa, ilara arteko espazio horretan berezko zuhaitzak ere etortzen dira, eta landatzen dugunaren eta datorrenaren artean baso bat sortzen da. Kontzeptua aldatzen da, basoa ez du sortzen, guk egiten dugun landaketak bakarrik, baizik eta sortzen da baso bat egonkorra, mendeetan zehar iraungo duena, eta ekosistema zerbitzu horrek emango dituena. Hau da, basoa ez da momentu baten ere bere horretan guzti zoiltzen. Pixkanaka lanak egin ahala eta bertako zuhaitzekin eta gu laguntzen ditugun zuhaitzekin, basoak egitura irregularra hartzen du, eta horregatik deitzen diote adibidez Frantzian basogintza irregularra. Irregulartasun hori ez da helburu bat bere horretan, baina bai ondorio bat eta irregulartasun horrek bai sortzen du ekosisteman egonkortasun bat. Egonkortasun bat, aberastasun bat sortzen delako tamainen artean, adinen artean, espezien artean, eta horrek egiten duelako basoa iraunkorragoa ziurgabetasun horren aurrean. Hasierako urtetan egiten ditugun lanak lan ohikoa dira, bakanketak egiten ditugu, kimaketak egiten ditugu, aukeratzen ditugu interesgarrienak diren zuhaitzak ekologikoki zein ekonomikoki, eta hoien alde egiten dugu lan. Beraz, interbentzio bat egiten dugu basoan, baina basoaren prozesuak baliatuz, eta helburu bikoitzarekin ekintza bakoitzean. Basoaren egoera ekologikoa hobetzea eta basoaren egoera ekonomikoa neurtzea. Eta egoera ekologikoa hobetzea diogunean, neurketak egiten dira hainbat urtero, basoaren egituran eta biodibertsitatean zein aldaketak eman diren ikusteko. Pixkanaka, basoak egitura garatuago bat sortzen du, aurreko diapositiban ikusi duzu adibidez, tamaina oso handiko aritz bat, hau Gipuzkoan da, Legazpiko irudi bada, eta puntu honetara iritsita, basoak 70 urte dituenean, bilakatzen da baso bat oso emankorra, eta baso bat nolabait balio, biodibertsitate eta ekoizpen balio oso handia duena. Badago beste aldaketa kultural bat, orain arte landatzen zuenak berak basuen buruan berak jaso ahalko lukela berak landatutako hori desagertu da nolabait eta horren doluan ari gara, orain landatzen ditugun espezie gehienak oso txanda luzekoak direlako. Basogintza eredu intentsiboan ere bai. Beraz, esaten digutenean nik landatuko dudan baso hori ez dut nik ikusiko, erantzuna da ez, noski. Baina beste erosin gauza landatuta ere. Eta iruditzen zait, horrekin behar dugula nolabaiteko dolu bat. Bakanketa hauek egiten ditugunean, eta aurreko diapositibara bueltatzen baldin bazara, eta apurat antzu gisa definitu dudan argumentario horretatik abiatuta, ekosistema batzuk soilik bilakaera espontaneoaren baitan utzi ezkero, askotan zaurgarritasun handiagoa garatzen dute, baso horiek ez direlako nahikoa indartzen, edo indartuko lirateke mendeetako prozesu baten. Baina gure esku hartzearekin
lortu dezakegu baso horren egonkortasuna indartzea. Eta hori konplexu gabe esan behar da, ze badirudi batzuetan basogintzaren intentsiboaren kontra edo problematizatzen dugunok, ezin ditugula horrelako gauzak esan. Lehen esan duanak, Gipuzkoan da Bizkaian, hortik kanpo, bai. Pixkanaka, basoaren egitura hobetzen doa, eta hau izango litzateke pixkat lortuko genukena. Orain arteko argazki guztiak Euskal Herrikoa dira, eta lortuko genuke baso bat, tamaina desberdinetako zuhaitzekin, eta funtzio aniztasuna bermatuko lukena. Hau da, baso bat optimizatuko lukena zehobiaren finkapena, optimizatuko lukena uraren, zikloaren hobekuntza, aisialdi balioak indartuko lituzkena, ekonomikoki ere aberatsagoa dena printzipioz esaten dut, inguruko herrialdeetako datuak hartuta emaitza ekonomiko hobeak ematen ari delako, guk ezin dugu hori esan, Euskal Herrian oraindik ez dugulako nahikoa ibilbide. Eta baso bat bere horretan askoz ere egonkorragoa dena muturreko gertakarien aurrean. Muturreko gertakariak izan daitezke gertakari klimatikoak, edo izurriteak, gaixotasunak eta abar. Guzti hau esaten ari naiz, eta badirudi doainik izaten dudala, gratis izaten dudala, azalpena badute, baina beharko nuke denbora gehiago, beraz, gero galderetan hitz egin dezakegu edo sakondu dezakegu pixka bat honetan. Lehen aipatu dudan bezala, ez dira gure teoriak, bezik eta kanpotik dakarzkigunak, urtero joaten gara herrialderen batera, iaz niri tokatu zitzaidan Alemaniara joatea, hau Alemaniako basoa da, eta Alemanian adibidez, ala beharrez hartu behar izan dute ibilbide hau, egin behar izan dute ibilbide honen aldeko apostua, eremu oso berdeak diren arren, badirudi Euskal Herriko eremu bat izan daitekela, oso euri gutxi egiten du, 600 litro jausten da egiten du urtean, baina 600 litro horiek udaberri eta udaran erortzen dira, ematen dira. 2 urte dara matzate 450 litrorekin, eta horrek erabat baldintzatzen du basoaren egonkortasuna. Basoak espaldin badu nahikoa indar eta nahikoa konplexutasun, orain atera du Donostiako Analasa izeneko zientzialari batek liburu oso interesgarri bat mikrobiotaren inguruan, orain mikrobiota konplexutasuna bezala modan dago, estetako mikrobiota hitz egiten da, basoko mikrobiota hitz egiten da, eta mikrobiota da basoaren, ez soilik lurrean, baizik eta basoaren egitura guztietan bizi den mikroorganismo komunitate guzti hori. Eta aipatzen du nola komunitate guzti horren orekak bermatzen duen basoaren oreka. Aipatzen du, frogatzen duelako nola baita esateko. Eta pixka bat, logika horren baitan kokatzen da guzti hau. Lan baldintzak asko hobetu daitezke, zuhaitz bakoitzaren balio asko handitzen delako, pinu batek balio ditzake 120 euro, 100 euro, langileak 5 minutu edo 10 minutu eman zuhaitza mosten, bere biziko garrantzia du, zuhaitz hauetakoak bataz beste 2.000 eta 3.000 euro artean balio izaten du bakoitzak, eta handituzten politikak eta lan baldintzak erabat ezberdinak dira. Egitura konplexuagoak lortzen dira, eta behin basoa lortu dugula, soilketak edo bakanketak egiten ditugun heinean, basoan hutsuneak sortzen dira eta basoa bere kabuz etortzen da. Horregatik izaten da, baliatzen direla prozesu naturalak. Izan desberdinak hartzen ditu, basogintza irregularra, naturatik gertuko basogintza, estaldura jarraituko basogintza, hau gu jarri diogu, euskaraz ez duelako beste izenik eta atrebentzia hori egin dugulako. Eta badago pertsona bat, Froilán Sevilla, Espainiar estatuan erreferentzia badena, 80.000 hektareak kudeatzen dituelako eredu honi jarraiki, eta berak nabarmen izaten du, garbi izaten du, klima, espezie eta orografia ezberdintasunak aitzakiak besterik ez direla. Iberiar penintsulako iparraldean Europan dituzten baso ikusgarriak ez izatearen arrazoi bakarra, basogintza eredua dela eta ez eremu geografikoa, edo geoklimatikoa. Askotan aipatu digute, Euskal Herrian zuhaitzak ero hostozabalak ez direla zuzen hasten, ez direla nahikoa hasten, maldan diegiak ditugula, argi da baldintza ezberdinak ditugula, baina gauza asko ditugu alde. Ditugu lur oso onak. Lur lauak, askotan lurrokerragoak izaten dira, guk malkartxuak ditugu, baina askotan lurrobea dira. Daukagu klima bat, ia tropikala, eremu askotan. Eta hori oso klima aberatsa da. Baditugu baldintza oso egokiak. Etorri ziren Legazpiko zuhaiztiak ikustera Europako adituak, eta oso balik geratu ziren bertako potentziala ikusita. Beraz, izan badaukagu potentzial hori, egia da, bagarela belaunaldi bat, nolabait egin behar duena sakrifizio bat.
leku askotan. Ez ditugulako zuhaitz hauek ezagutuko edo baso hauek ezagutuko, baina bai izango garelako emaitza horren abia puntua. Eta hori da Tantairen filosofia, hori da Tantairen ideia, eta hori aplikatzeko helburua duten pertsonei laguntasuna ero babesa eskaintzen diegu. Zerbitzua ematen dugu, kooperatibak 3 bazkide mota dauzka, langileak, 11 langile gaude momentu honetan, erabiltzaileak, hau da baso jabeak, eta laguntzaileak. Laguntzaileak izan daitezke norbanakoak, enpresak, elkarteak, udaletxeak, proiektua diruz laguntzen dutenak. Horrelako proiektu politasko bezala, nahiko proiektu prekarioa da, eta baditu oraindik behar ekonomiko nahiko nabarmenak. Bueno, oso ondo. Bueno, hemengo paisaia politonekin, pixkat proposatuko genuke, bidaia bukatzeko berriro Amazoniara edo abiapuntura itzultzea, ez dakit aukera duzuen horko erakusketa ikusteko, benetan ederra da, eta, Amazonia burura etortzen zaigunean, hau dena etortzen zaigu, basoa, sandeguna, oreka, hau dena, askotan kostatzen zaigu behar bada, haren alde bagaude, ura miresten dugu, ura babestu nahi dugu, baina kostatzen zaigu behar bada lotura egitea hemengo praktikekin loturarik baote daukan, ez? Aipatu dezuen bai laborantzakin, bai hemengo abeltzantzakin, bai hemengo basogintzarekin, dauka loturarik Amazoniak edo Amazonia maite baldin badugu, gure eguneroko praktiketan zer da zaindu dezakeguna edo zein dira puntu klabeak? Bueno, nik esango nuke, igual ez dauka Amazoniarekin lotura zuzena, baina pentsatzen dut iraultza bat martxan jartzeko etxetik hasi behar garela, norbanakoetatik eta komunidade bezala etxetik hasi behar garela, ez? Eta lehenengo punto bezala aipatuko nukena, eta oso garrantzitsua iruditzen zaidana da, kontsumo datuek aipatzen dute elikadura xauketa, ez? Europa mailan elikadura xauketa, elikagai freskoen euneko 30-35 zakarrontzira doa zuzenean, jangabe, ez? Eta porzentu hortatik gainera etxeetan sortzen da xautzen diena. Euneko 60 gora etxeetan zakarrontzira doa zuzenean. Orduan hori gogoetatu behar dugu eta optimizatu behar dugu topera, ez? Nik hori aipatuko nuke, oso pauso garrantzitsua iruditzen zaidalako. Ez bakarrik xautzearen gaitik, baizik eta esanaiaren gaitik, ez? Ia batzutan nola mespresatzen dugun gure elikadura, ez? Gure elikagaia. Nik, antzerako parezio ez, nik uste dut, ez dara bakarrik ez, hangoa defendatzeko bebai, hemengoa, ez dakit ez, tokikotik eragin behar degula, ze, hemengoa eta hangoa bebai lotuta dago modu batera. Eta orduen nik igual, bai jarriko nuke arreta erosketak egiterako orduan ez, da praktika xumea, baina, lehen leirek esaten zuen ez, lehen kafe hartzen gozela, zelako dituta gazen ez, gauza batzuk kakaoa erolako kontsumoak, ero kafea egunero hartzera ez, eta, olako kasuetan, eukitzia referentzia mini bat eta ez izatea edo zein ez. Eta hemengoa erosten dugunean, ekologikoa eta bertakoa edo merkaturatze laburratuten elikagaiak erostea, nik uste dut eragina eukilikela. Market, zabe gaitzeko? Ustakit, ezer gutxi esango nuke. Irakurtzen dut hemen ez tituluan harreman orekatu baten emaitza dela, haiena. Uste dut gure helmuga hori izan behar dela, leku batzuetan, Euskal Herriko leku batzuetan emango da orekaren bat, edo oreka moduren baten, beste batzuetan ez. Uste dut hori izan aldela Amazoniatik ekarri aldugun ideietako bat. Eta, bukatzeko azkeneko galdera tingo genizueke pixka bat, Europako politika edo korronte desberdinei buruz, ez? Batzutan, eukidezakegu sensazioa Euskal Herrian baditugula olako proiektu oso koherenteak dianak, edo esan dituzuen norberaren praktika horiek, ez? Baina, gauza hauek ere ez dira hain txikiak eta norbanakoetan gelditzen, ez? Europa mailan ere, badaude, pentsatzen dut, korronte desberdinak egongo diala, ez gerala bi eta hemen bakarrik, badaudela ere, maila guztietan daudela hildo desberdinak bezala, ez? Eta Europan ere ikusten dute dan, baute dagon, eredu
talkarik, edo baute dagoen baita ere ekologikoaren aldeko mugimendu bat, edo baute dagoen baita ere, eraontako basogintzan mugitzen duen jende bat, maila desbernietan, bai politikoan, edo baita ere beste zatan, edo nola ikusten dezuen horre zerik. Hombre, nik, egon badaz, ez? Eta, Markelek aipatu ditu, ez? Beste herrialde batzutatik ekarritako korronte bat dela eurak aplikatzen dutena, ez? Baina ala eta gustat ondion daukegun gaitasuna, ez? Leku batutara heltzeko oso txikia dela, eta horren adibide bai bada Europa mailan gure hau Mercosur ituna sinatu, orduen, bai badaz proiektu pilo bat, eta, biolur elkarte bezalako elkarte bat dago bai iparralde, badago la mugimendu bat, eta batzuk badi asko ostient, eta badaz proiektuak, eta norabide komun bat badau leku batzutan. Hori dala globala, handiena astotuzte, hori niri iritzia da. Esango nuke gizarteak tiratzen duela gehiago alde hortara politika publikoek baino, ez? Badirudi gizarteak eskatzen duela bide hori hartzea, naturarekiko errespetu, naturarekiko, edo, dekrazimientoa segitzen da, esaskuntza egiten da, ez? Eta badirudi gizarteak tiratu, ez dakiz eze punturaino prest dauden, baina, gizarteak tiratzen duela eta administrazio batzetik datorrela eta politika publiko batzuk bai instauratzen ari dira, errespetu osoak diren ereduak eta bultzatzeko, baina gero gure sentsazioa da, adibidez ekologikoa, araudi ekologikoa, nahiko zarra da, Europa mailan, eta erakunde oso potenteak daude, Frantzia mailan batez ere, Alemania mailan eta betik ejua da politika publikak malgutu egiten dute araudi ekologikoa. Beti saiatzen dira, ekologikoaren baitan, gero eta jende gehiago sartu naiz eta oinarrizko baldintza horiek, hasierako baldintza horiek ez bete, malgutzen doa. Orduan nik uste dut, tamalez ezakit, igual mesua pixkat eskorra da, baina diruak agintzen dauela. Eta orduan dirua ikusten den hortan, hortara hurbiltzen zarela, baina ez dakit benetazko transformazio bat gertatzen nahi den. Ez dakit. Bai, nik uste dut basogintzan kontuaneko ezberdina dela. Aipatzarren guke egin dugun proposamen hau duela 15 bat urte egin zuten beste batzuk ere, eta ez zuen aurrera egin. Ez guk gaitasun handiak goak erakutsi ditugu logolako, inundik inora, baizik eta momentua ekarri duelako apurat mugimendu hori, eta iruditzen zait, ala beharrez emango dela aldaketa hori, baina behar batetik. Hau da, ekosistemak, mundu mailako ekosistemak, eraso gogorrak pairatzen ari dira, eta simplifikatutako ekosistemak are gehiago, lehen aipatu dudan bezala, Europako beste herrialde batutan baldintza gogorragoak dituzte, eta haiek ala beharrez aukeratu behar izan dute basogintza eredu hau. Ikusi dutelako basogintza eredu honek bermatzen duelako ekoizpen jarrai bat, eta aldi barean sortea dugu ekosistema, basogintza eredu berberak bermatzen duelako biodibertsitatearen hobekuntza. Beraz, ez dator voluntade propio batetik, ero baizik eta egoerak ehala agintzen duelako. Alde hortatik guretzat proiektu bezala bada momentu polit bat, nola izateko, ari garelako lan oso politak egiten eta aurrera pausu oso handiak ikusten. Ez ditugu baso hauek ikusiko, baina ikusiko ditugu urtez urte ematen diren aldaketa horiek, eta beraz, gu gure mikroa daukagun bezala prozesuetan mikroan fijatzen baldin bagara, ikusiko ditugu 20, 30, 40 urteko basoak pixkat ona gerturatzen ari direnak epe motzean. Bueno, publikoen aldetik galderaren balin badago edo, hau da zuen txanda. Norbaitek sartu nahi balin badu debatean, basogintza ereduaren debatean. Polarizatzeko ere, pres gaude. Edo zerbait ulertu ez balin bada, edo... Bueno, hausi izan da guztia, eta eskerrik asko, zuen parte hartzeatik, eta eskerrik asko, hiruren. Eskerrik asko zuri, bai.